Ibaitik itsasora Palestinaren aldeko ibilaldia urriaren 10ean Tuteran hasi eta larunbatean iritsi zen Hendaiara 100 lagunek Lapurdiko kostaldeko herrian Palestinari sustengua adierazi, Israel egiten ari den sarraskia salatu, honen aurkako boikota eskatu eta Europaren konplizitatea salatu zuten. Arratsaldeon ikusentzuleok, jarraian aletuko dizkizuegu larunbateko martxak eman zituen guztiak, baina lehenik gaur goizean aldak egin duen ekintza batera jo behar dugu, izan ere alokairuen prezioa mugatu denetik, hainbat etxejabek apartamentuak partekatzen dituzten maizterrei osagarriak kobratzen dizkietela salatu dute. Osagarri horiek 10.000 euro artekoak izan daitezke. Jarraian xetasunak Nerea Olasorekin. Aldaren ekintza Baionan etxe bizitzen alokairuekin hainbat jabek egiten dituzten gehiegikeriak salatzeko. Besteak beste, San Espiritu auzoan dagoen apartamentu honen kasua. Izan ere, 3 logela dituen etxe hau, logelaka alokatua da prezio oso altuetan, konpentsazio legea indarrean sartu ostean sinatutako kontratuak gainera. Logela batean 720 euro dira, beste batean 555 eta hirugarrenean 330. Arrabeitu 1.800 inguru etxe bizitza osorako. Etxe bizitzaren egungo arazoarekin asko eta asko apartamentuak partekatzera behartuak daudela ere salatu du Aldak. Eta horrela, 1.800 euro inguru ordaintzen dituzte 80 metro karratuko etxe honentzat. Eta maizterretako batek legeak dioena gainditzen duela esan ostean, jabeak alokairua jaitsi bai, baina alokairu osagarri izeneko beste ordainketa bat egitera behartzen ditu. Zerbitzu osagarriak eskaintzen dituela argudiatuz. Mai bihar mai bat, bidi surftaula, garagardoak hartzeko tresna bat, mai jokoak, horrek ez du justifikatzen inundikan ere alokairu mugatze horren gainditzea. Iruzurreko alokairu osagarriak beraz, legeari zirrikituak bilatuz. Urtean 10.000 eurotik gora ordainaraziz. Jabeek ezin onartuak diren praktikak egiten jarraitzen dutela salatu du Aldak eta justiziara joanen da. Eta kasu isolatu bat baino gehiago eredu bilakatzen ari den praktika dela salatu dute. Jabeek jakin behar dute tentsiopeko 24 herri horietan badagoela dispositibo hori martxan, eta guk nahi duguna dispositibo horrek iraun dezan 2026a eren ondotik. Hor bukatzen baita esperimentazioa. Irailaren 10ean Tuteran hasi eta 10 egun beranduago iritsi da Hendaiara, Ibaitik itsasora Palestinaren aldeko ibilaldia izeneko martxa Euskal Herri osoa gurutzatu ostean. Ebro Ibaitik Kantauri itsasora bidea egin duen Josebarentzat sentimendu talka barnean. Egia esan politia, ez? Herrisarrera askotan tafailan gogoratzen nahi, Soltxagako iritsi ginen eguna, Iruñakoa ere izan duzen zoragarria, baina lehen esan bezala hori, ez? Dazkat, bi sentsazio kontrajarriak, ez? Tristura eta poza, ez? Ailika batetik, baina bueno, martxa guztia oso ondo jundan. Herritik atera dan gauz bat izan du da, sigli gabeko gauza bat, eta hori datxein dut. Nik uste dut denak egon berkagun nukela hemen gizarte osua, ez? Ze hortxea daukagu telebistan, ez? Egunero gertatzen nahi dena, eta ez da, suposatzen dut nik hau pixkat berpizteko izango dela, ez? Ze gizartea lo dago, alde ozentzu askotan, ez? Bi helburu bat zituen nagusiki martxak, erakustea Euskal Herritik sustengua Palestinari, eta aldi berean konplizitateak salatu. Zentain, badakigu gure gobernamenduek sustengatzen dutera Israeldar erregima nahiz eta sarraskiak iten nahi dira duela ezakitzon bat urte, eta badira enpresa batzu ere lanian nahi direnak Israeldar gobernamenduarekin, edo magazin edo enpresa batzuekin zeinek legez kanpoko kolonietan nahi diren, eta beraz, importanta aurkitzen ginuen salatzia zein ziren enpresa horiek Euskal Herrian, Trenesa, Kaf, Carrefour eta bar. Eta justuki Carrefourren aurrean ere geldialdia egin dute ibialdiko kideek, kate honen aurkako boikota eskatzeko. Gizarte zibilak duen tresnarik eraginkorrena dela uste baitute. Boikotak erakutsi du funtzionatzen altzuera, zenta AXA enpresak adibidez Israeldar banku batzuekin bere harremanak gelditu ditu boikotari esker, eta Puma ere Israeldar futbol taldea t-shirtak emaiten zituen eta azkenan gelditu du, sponsorizatzen zuen eta hor gelditu du.
Baina gelditzen ez dena momentuz Palestinaren aurkako sarraskia da eta horrek galdera asko uzten dizkie. Ni nago sasarre, bai erakundekin, bai politikariekin, bai Europa. Ez da ja ez duela gelditu nahi. Nire ustez Europa jarraitu nahi du genozidio honekin. Zergatik Errusiari baiz, Israeli ez. Hainbat galdera sortzen dian ikusten ez naizela bakarra. Galdera hauek buruan bueltaka dabilenak ez dakit. Erantzun bat behar da ja, eta ez da ematen nahi. Eta orduan horrengo galdera da, zergatik ez da ematen nahi erantzun hori Europak, ez dakit, ez duelako eman nahi. Gaur gaueko 9:00 Emmanuel Macron Frantziako presidenteak New Yorkeko Nazio Batuen erakundean Palestinako estatua aitortuko duela iragarri du. Aldiz, Mauleko auzapezak ostiralean herriko etxean zintzilikatu zuen Palestinako bandera kendu behar izan du larunbatean, Pirineo Atlantikoetako prefetak printzipio errepublikarrak ez errespetatzeagatik administrazio auzitegira jo ondoren. Nahiago ura eta janaria, eroriko balitz Gaza. Baionako kanopia hondakindekiko azken lanak aurkeztu ditu elkargoak, trantsizio ekologikoaren bidean hainbat berritasun eta inaugurazioarekin zabor bilketa sistema berriaren azken zenbakiak ere eman dituzte. Birziklatzen ez den zabor kopurua arruntapaldu da 10.500 tona gutxiago biztanle bakoitzeko urtean 38 kilo. Berinean, paperean eta kartoian 3 bizilagun bakoitzeko urtean birziklatzeko kopurua 100 kilotik gorakoa da lehen aldiz. L'augmentation des flux a été spectaculaire. Eta injustu birziklatutako materialekin egin dute eraikin berria. Des matériaux de récupération et de réemploi, les tuiles ont été... Ez du udan haize egokiturik beharko. Ez da bero gailurik neguan ere ez zabor organikoaren metanizazioarekin sortuko dute beroa. Les brises soleil qu'on a fait en tuiles pour venir diminuer l'apport du soleil par l'extérieur. Teilekin egindako herridau modukoak egin ditugu eta horrela temperatura egokia dugu barnean, kristalezko leioekin askoz beroago litzateke. Qui est beaucoup moins haute que si c'est un bâtiment par exemple tout vitré. Eraikina vertikala izateak ere naturalki aireztatzen du eraikina. Permet avec la hauteur d'un point bas à un point haut de créer naturellement une genre de ventilation de courant d'air. Biltagarbi sindikatuko egoitza berria izateaz gain, elkargoko hondakinen arduradun eta teknikariak ere bertan egingo dute lan. Palestinaren aldeko martxa bukatzeko Xiberrutz taldeaz gozatzeko parada izan zuten ibiltariek Hendaiako hondartzan bertan. Reggae musika, erritmo eta doinuak euskaraz, xiberotarrez proposatzen dituen taldea 2018an sortu zen, lagun batzuek raga riki dab doinuak euskaraz xiberotarrez kantatzeko erabakitu zutenean. Jadanik 3 disko plazaratu dituzte, aurten bertan martxoan azkena Zer argituko izenekoa. Ikusentzuleok larunbateko kontzertuko irudi eta doinu hauekin gure gaurko agurra. Izan ongi, eta bihar arte. Sonar una chico la